Zetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzera goaz. Usurbilgo atzega jauregian gaude, zertarako? Argia sarietan. Zein izango da gure hurrengo biktima? Argiakeko azken sari presentziala, azken sari banak eta presentziala noiz izen za? 2021 hogeian. Oso, ondo! Pasan urte. Presentzialak, Gogoratu pandemia bat izan dugule. 2019 izango zin orduan edo 20 zen bertan. 20 edo 11. Oso, ondo, 2020. 2020an. Oso, ondo, honik badaki. Zenbagarren edizioan gauzan? Oi, ez dakit. Ikusi era, ikusi? Han, pantailan? Pantailan. Jode, txori bat. 34 edizio, osea, horrez ade hastia bat. Ez. 34garren sari banak eta edizio. Ni aurreneko etorri zalonea, Bale. Aurreneko etorri berri zerrena egin, ni baser naiz, Argia sarietako zenbagarren edizioan gaude. 34. Ez da izango hor jartzen deuelako. Gora Euskadi askatu da! Ez dakit. Beitzu atzera? Ez da erreza hau, Ota malau. Oso, ondo! Nik ez dutzat ez esan. Ez dakit, seguro nik urteak baino gehiago, seguro. Mat urteko zuz? 31. Bai. 34. Ia, nork egin ditu gaur banatuko diren eskulturak? Nireak ez. Ez dakit. Hori behin nunun behitzu bidot. Antion Mendizabal. Oso, ondo, checkpoint. No konbidatu dutzu. Argiakoak, zein, hori... Nork, erakutsi kamarari nor da argiakoa? Rubia hori... Rubia horrek? Argiak laritxeuna, ez da? Aha, eta berak konbidatu dutzu. Telefonoz deitu zean da, jo emailez behaldu zean invitazetua. Eta segaitzi konbidatu dutzu norton? Aspaldiko arpiduna naizelako. Amigo, zenbat urte dara osuz arpidedun izete? Seguro ez da, baina 50 urtetik gora igual. Hori asko da, Zenbat sari banatzen dira gaurkoan? 4, 5, Bat gehiago? 5. Bat gehiago? 6, ez da? Argiakoek gaizkitsi bate baiate. 5? 6 dire? Oh my god, argiako batek baino gehiago. 8 uste dut. Bigitzia? 6. Oso ondo! 6. Zeintzuk dira? Prensa. Ikusentzunezkoa. Merezimenduzkoa. Bat dago, kampaina. Ez dakizkit. Bueno, baina, 6 lau. Bai. Perfecto. Vale, eskerrik asko. Zuri.